Chanel Biarritzera itzuli da duela 111 urte bere ibilbidea eta ospea hasi zuen tokira eta bertan aurkeztu du markak mundu mailan oihartzun mediatiko oso handia duen urteko moda ekitaldi garrantzitsuenetakoa, Chanelen joaziak bilduma berria. Xehetasun guztiak jarraian. Arratsalde on ikus-entzuleok eta Baionako pintxo egunaren 15. edizioa ospatuko da laster, hainbat berritasunekin jarraian entzungo ditugu, asteragoaz. Berriki Angeluko Kantolizeoan izandako bomba abisu faltsuekin lotuta ikerketa abiatu duela jakinarazi du Baionako fiskalak. Zehazki apirilaren 20 eta 27 artean bomba abisuen 4 email jaso zituzten. 20 arratsaldean gainera Bretainetik egindako dei bat ere izan zuten bomba batek eztanda eginen zuela jakinaraziz. Bi alditan ustu zuten eraikina ikasleak ateraraziz. Baionako fiskalak ikerketa abiatu zuen eta poliziak telefono eta ordenagailuak identifikatu ostean 12 urteko Bretainiako gazte bat atzeman du, Angeluko Kantolizeoko 14 urteko beste gazte baten agindu zari zela azaldu du. Atxiloaldian dago azken hau eta lizeoa itxiarazi nahi zuela azaldu du. Prokuradoreak informazio faltsua helaraztea, mehatxu arriskutsuak egitea eta zerbitzu publikoen erabilera desegokia ere egozten dio. 5 urterarteko espetxe zigorra izan dezaketen kalifikazioak alegia. Moda mundua Biarritzera so. Chanelek joaziak izeneko kolekzio berria Euskal Herrian aurkeztu du Biarritzeko kasinoan hain justu. Eta 100 gonbidatu izan dira bertan, tartean nazioarteko izarrak. Nicole Kidman, Marion Cotillard, Sofia Coppola, Tilda Swinton, Asap Rocky raplaria eta Tailandiako izarrak Lena Xuet eta Miuna Xa besteak beste. Ia 1000 gonbidatu kasinoan. Eta kanpoaldean ikusmina. On voit déjà Nicole Kidman et Marion Cotillard, ce serait très bien. Là, Lena Miou, on a vu, donc 2 actrices thaïlandaises, et on attend cet après-midi pour voir les plus grosses stars. Hori gara Iruñetik eta sartzen gara Biarritzera eta ikusi ditugu jende asko osongi jantzitak eta ezakit. Hemos visto a Caroline Roitfield. ¿A quién hemos visto? Española Bárbara Lini, un novio Rihanna y ya. Y bueno, teniéndolo tan cerca de Bilbao, nos parecía un planazo. Moi j'adore, Chanel c'est toute une histoire, donc j'ai lu des livres sur elle, j'ai vu le film Chanel. Donc... Ikusi dugu lehen handik pixka bat desfilea. Urrutitik ikusiz konformatu behar izan dira gehienak hala ere, argazkiak lortu dituzte batzuk. Eta desfilea bertatik bertara ikustea soilik aukeratu batzuen privilegio izan da, kanpotik ere nola ikusi asmatu dute batzuk. Kasinoaren sabaia ispiluz josita ekitaldirako, irakusleioa proposa bilakatu da kuskuserbatzat. Chanel Biarritzera itzuli da dena hasi zen tokira hain zuzen. Eraikin honetan, Coco Chanelen ibilbidea eta ospea hasi baitzen duela 111 urte eta toki berean ireki berri dute denda. Plus qu'un retour à la source, on est aux origines de la couture pour Chanel. C'est un emblème, ça revient aux sources, quoi. C'est parfait. C'est magnifique, ça revient à ses racines, tout à fait. Il y a une histoire, un lien entre Biarritz et Coco Chanel, donc c'est pas mal de relancer cette histoire. 835 metro karratuko eremua, apirilaren 23an ireki zuten eta harrera ezin hobea izan dutela kontatu digute. Donc cette ouverture a été un vrai succès d'un point de vue émotionnel, dans cette envie de revenir là où tout a commencé pour Chanel. 1915 heldu zen lehen aldiz Biarritzera Coco Chanel. Han zabaldu zuen goi mailako joskintzaren lehen etxea, Bila Larralden 60 euskal jostuni eman zion lana. Ils nous ont raconté beaucoup d'histoires de leurs aïeux qui avaient travaillé pour Gabrielle Chanel. Euren senitartekoak atelierrean lan egiten zutela kontatzera ere etorri zaizkigu biarrizar batzuk, dio dendako arduradunak. D'avoir ouvert cette boutique avec une collection qui s'appelle Coco Beach. Coco Beach kolekzioa dugu hemen itsasoko inspirazioa duten jantziak. Très beaux vêtements, inspiration marin. Donc on est en bord de mer. Denda baina behin-behinekoa izanen da irailera arte soilik.
Et j'espère qu'elle sera pas éphémère comme j'ai entendu dire. Hala ere, erabakia ez dela irmoa kontatu digute eta ordura arte itxaron beharko da dendarekin zer gertatzen den jakiteko. Mundu mailan oihartzun mediatiko oso handia duen urteko moda ekitaldi garrantzitsuenetakoa da Chanelen joasiak bilduma berriaren aurkezpena. Monaco edo Los Angeles atzean utzita, aurten Euskal Herrira etorri da. Biarritz aukeratu izanak esanai berezia du diseinatzailearen bizitzan, ezinbesteko papera bete zuelako. Baionako Peñen Pintxo egunaren 15. edizioa ospatuko da maiatzaren 8an eta urteurren honetarako hainbat berritasun prestatu dituzte. Un premier livre de recettes avec les 38 recettes des peñas de l'an dernier. Errezeta liburu bat, iazko 38 errezeta biltzen dituena, argazki eta testu ederrez osatua eta kanta bat ere sortu da aurtengo ediziorako. Eta bata zen bestearen egile eskubideak doantzan emango dira. Et l'ensemble de l'événement permet de faire des dons à des associations. Izan ere hori da egunaren xedetako bat. Arratsaldeko 6etan Baiona txikian hasi eta 7etan Baiona handian eta gaueko 10ak arte 41 elkartek parte hartzen dute eta elkarteak ezagutarazteaz gain doantzak ere egiten dira. Lehenik peñak ezagutzera, orai ezagutzen gituzte giroategiago, 15 buruan, baina ere eta elkarteak laguntzen dugu eta hori ekitaldi hori eginez, 150 euro maiten ditugu, peña bakotxak emaiten du eta elkarte, lau elkarteri. Donc cette année, 41 associations, ça fait un peu plus de 6 000 euros distribués. Aurten 6.000 euro baino gehiago bilduko dira. Lau elkarteren artean banatzeko, 1.500 bakots. Eta liburu eta kantuarekin batera, aurten aurresalmenta bat ere egingo da, 8 eurotan 6 pintxoko ibilbideak proposatzeko. Eta hor ere euro bat doantzan izango da, orotara 1.000 saltzeko asmoa dugu beraz, beste 1.000 euro gehiago. Et les droits d'auteur de la chanson et du livre viendront contribuer. Elkarte bakoitzak 800 eta 2.000 pintxo artean egin ohi ditu, orotara 55.000 pintxo prestatuko dira, baina badira arauak. Baditugu arauak, respetatzeko pintxo hori, bai eta tokiko moskina, bai eta ere ogi baten gainean, ez da berina bat izaitelan eta horako arau batzua ditugu. Kantari dagokionez, Owen pintxo egunaren sortzaileak berak konposatu du. Mais le but c'était de parler de ceux qui font la fête. Helburua besta biziarazten dutenez mintzatzea da, hauek lehen lerroan jartzea. Izaera eta nortasun benebola hori, deusen truke edo gure kultura biziarazteko lanean jartzen gaituena, eta pintxo egunarean irekitzean bi koruk kantatuko dute kanta hau. Ce sont deux chorales qui la chanteront. Ikusentzuriok pintxo egunaren irudi hauekin eta kanta sortu berriarekin doakizue gure gaurko agurra, izan untxa eta bihar arte.